Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Etxeko Andrea? Ez dago etxean, kalean dago. Baina nortzu zarete zuek? Etxe honetan iturriak hondatuta daude, ezta? Sukaldekoak. Tira, sartu. Zerbait behar duzuen? Ez dugu ezer behar. Edo bai, ontzi bat behar dugu. Ontzi bat? Zertarako? Zertarako? Zertarako ba, ura hartzeko. Nolakoa behar duzuen? Haundia, ala txikia? Haundirik baduzu? Bai, noski. Jaso gauza horiek eta jarri hau. Eta giltza? Hori? Ez dut hori behar. Haundia behar dut. Haundia? Tailerrean dago. Ekarri lehen bailen. Aizu, mesedez. Zer behar duzu? Zu gaztea zara eta argala gainera. Sartu eta ikusi. Linterna behar dut. Zertarako. Ikusteko, hau oso ilun dago. Badago zulorik edo, urik edo... Ez dut uste dut. Hala, ireki. Hemen zara. Ordu erdi bat giltza ekartzeko. Askatu hori. Aizu, mailu bat behar dugu. Baduzu mailurik etxean. Zuek ez duzu ezer, ala? Hau ez dago ondatuta. Ondo dago. Hau ondo dago. Iturria ondo dago. Beraz. Horman. Hemen duzue. Zertarako behar duzue mailua. Aberia aurkitzeko. Hora, etxeko Andre. Kontuz eskua. Baina,
Arratsaldeon. Zer da hau? Non dago aberia? Etxe honetan ez dago aberiarik. Hau ez da Unamuno kalea 10 A. Bigarrena A ez. Etxe hau B da. A hori da. Tira... Eskerrik asko. Eta barkatu?